batzuk egingo dizkizuegu. Kaixo, ni Andrea naiz eta gaur karta magikoen truko egingo dizuet. Hemen daude karta batzuk, hemen daude pertsonai asko, eta gero hemen daude gutxiagoak. Voluntario bat behar dut, zu. A ber, seinalatu eta beraiei erakutsi. Vale. Ja. Ja? Hemen azaltzen da. Ez. Hemen? Ez. Hemen? Ez. Eta hemen? Bai. Orduan zure pertsonaia hau. Bai. Kaixo, ni Pablo naiz eta gaur bola magikoen trukoa egingo dizuet. Begira, hemen dago bola bat. Botatzen dut. Eta orain, hemen dago. Kaixo, ni Pablo naiz eta kubitu magiko bat trukoa egingo dizuet. Behar dut voluntario bat. Zu! Orain bola izkutatuko dut. Hemen. Kaixo, ni Soli naiz eta kaxa magikoa trukoa egingo dizuet. Voluntario bat behar dut. Zu. Pertsonai bat aukeratu. Eta kaxan sartu. Kaixo, Jasmina naiz eta karta arraroak trukoa egingo dizuet. Hemen dakagu bi karta berdinak. Eta egiten badugu hola, gelditzen da bat txikiago. Egiten badugu hola, bat txikiago eta hola dago berdina. Eta orain, tubo magikoa trukoa egingo dizuet. Hemen dakagu tubo bat, hola, berdina. Eta zertzen badugu hemendik, ateratzen da, baina hemendik gelditzen da hola. Kaixo, ni Handika naiz eta karratu magikoa trukoa egingo dizuet. Horrela, da. Sartzen du. Eta ez da. Ezer. Gero. Gustatu zaizue?